Prest? Gogotsu? Zer gustatuko litzaizuk dago horretan horiak bai, bekitzuko, a ver, non zuten garen. Ba, nahi duzunean ez doa.
diozu baina ez dut sinetsiko, ezinezkoa da, gezurra baizik ezin da izan, gezurra la errukia, batara bestia bosta sola zaitia, loizkoak baitira della lo squadre negunezza. Lehen komentatzen ibili gara eta kristoren gogoa zeuka daia Borleuzko kontzertuetan jozeko askotan ikusten zituelako bideoak eta formatua gustatzen zituelako. Beraz, galdera da, formatu txikikoa baina handikoa zara. Komezi bat telebista, no? Non todero zuen. Bueno, hor loiaren inguruan ibiltzara behin da berri, dana da loia, inguru? Batzutan, bai. Eta pena, eta zikina. Loia, kanporatu behar da, zureztu. Beti behar hori ezkenean da, aletasuna eroski kontukitzen dira, zertuko pasina ari ezetea, eta lastasitazioa hori eskaparen guztian duzatu hori, arazorik osatzeko, esatzen egiten, itxuna pizkatekin hartu da, eta mazteratu kanporatzen, eta batzutan oso osatzen da, luzatzen zen, eta zertian duzu, irten zara negatua dakara. Beraz badaukazu letren bidez askatzea barnekoa, batean. Nola idazten duzu? Noiz inspiratzen zara? Kristoren bajoiak nahi bagoz idazteko?
Denetan jalatzen luak gaitu bereizten lorenean azkenean dena amaitzen da lorenean sartzen zaion gorputza ondoratzen da ileen bisaia ezkutatzen diote eta eskua biltu gehiago dardarka betazaren atzetik urunari soa da horrez izatearen bidezko bakea baina bere baitan ohar gabean behar bada lagiran ontziak kanoiak itsaso gorri baten gainean dakien atzean ez da lurrik ikusten olatu ezin isilduen bilbidean harekin izateaz hainbait naiz zakitua nahi baino
ondotik, hasi da gogotik, edoien artetik, hortak hotz badakit. Gerituko naizela, guztiz geroztik.
Kultura bati botatzeko dira. Galdetu behar nituen, ni galdera nituen, alde batetik, azken diskoaren, lehenengo bakarkako diskoaren sormen prozesua, egiten nituen, bakarkakoa izan galdera bat. Bai, asko. Zenbat denbora diskoa egiteko? Zenbat denbora, zenbat prozesu berezia ziren, higienak ziren, eta batzutan Zena, hasi behar dutzunean kanta bat grabatzen zela baterako, zein da erabiltzen duzuen instrumentua? Fiction, maketa sortzeko kantak, gitarra inguruan, nire gehiak, grabatzen handan izan, disko horretan kantu batzun nire bateriak izan dut, nola sortzen bateriak, izan dut hitze gitarra diskotintan izanekin, gai igual bat. Beraz, sinintzen programazio estean egin bateriak egin beraz, disko honetan dago kantu bat osela gitarratik, osela bateriatik, osela gertzen duia prozesoa zen momentu bat kantuatzen gotetzen bateria da gitarra bat iasten, zer du gorkatu, eta basoa gitu, eta basoa hautsa gitu, eta hautsa egitean konfentzia dagoa basoa eta dago hautsa gitu, eta datu da basoa, eta gitu, Oso bat esan. Gainera, azkeneko diskoan, aitzen da zelan kanta bakoitzak daukan instrumentu ezberdin bat, ez? Danetan dago gitarra, eta baina beti agian ez soloetan, baina egiten dago beste pizkaren bat, dala beste instrumentu bat egin beste kantaren baten errepikatzen izan. Asko bat musika dukonean, asko hori gaitza elementu batzuk arrazienak komunikatu zuzak, soinu batzuk, grabaketa batzuk zuzkonenak ikunaztua kalean eta ikunaztu batean, bat dira piano bat, egiten piano bat duzetak, beraz, ibak ematatu behar ez duen kontutan hartzen zer egiten den eta zer ez. Zaren ditu egizat zenbonetako prozesu honetan dakik nintzen eratu izapatzen eta duki minutu lehionean ditu gozokera gogatzen eta nioak da beraz da egin baina egon ditzazutu eta disko hori grabatu zenuenean, edo idea bat zanean disko hori, norbait ikusten entzuteko? Kasik ez, egateko maketa guziak, maketa eskola zilek, gutxi, dago dos persona, eta prinsipio den dugu hori. Egun nintzen, zuen bat egatea, batzutan, norbaitek atera dizu hori nintuik behartuko ez duzu ginen da zen hostia, ez etxera, eta nik ez behar dugu hori kostan sekzituela. Gogoa, esaten
egin gabatuta amakoa pertsona duen duzua. Ama pertsona duen duzua. Pertsona zilonak egiten diari egiteko ezartu dute zindoretzen. Eta horre, ditzartu eta gero jakiteko da gero jakiteko zartale zuten dutzen zaren eta zekitan esan dira zerretuko. Guk zure egon dira guztietan zuten duten eta aburuan guztia hau guztietan esan duzunean ezin duela jendean zure diskoa guzti nahi esaten baldin dut zizuten eskarreratzeko. Eta lagunen batek esaten baldin nahi zula gabaria, nago zuzut, Alibura tengo que pensar en la te iba a suceder el día en que guitarra va, me suba la bonita, la voz la veré, ya que no saber qué tipo de teatro, tenía los anillos, obvio, la estuvo en una mala, ya que estoy diciendo que la estuvo en su la universidad puede estar un poco a eso que la raíz de la suba la casi toda la vida pero lo que una cantar se titula un poeta bat una persona sana lago mexicana que tiene un libro poesia asko baina da liburuak izan ditut momentukoz lortu eta liburu maratzen mexikotik eta aldizikoak egiten dira liburua gero ulazki batzuk gabatzen ditu bideoan eta egiten dituan eta suetu hori eta asko batekin berezia kombinatzen dara eta gure YouTube txanelena edo Facebookera Facebookera eta gero da natu hile bat ikuteko txekiz eta tikoa da gazte bat laguntzen da eztera zegoen da hori bateratzen dut zutua eta zegoen tenenik erosten egin dugu gomendio bat aparte gomendio alde batetik eta beste alde batetik eskaera bat lortu liburu horiek
instruye ni pide permiso. El amor revuelve, desordena, acribilla, roba, miente y mata. No ames como instrumento, institución o religión. Ama como guerrillero, como asesino, como demonio, como Judas. Ama como fuego que abraza todo. Ama como arma, a golpes, a balazos, a pedradas, a mamadas, a cogidas. Despeina, rompe, patea y libera. Muere de amor, no vivas de amor, no sobrevivas. Grita de dolor, no calles de indiferencia. Vuélvete loca, loco. Esto de amar, como cualquier droga, tiene valor ilegal, prohibido, oscuro. Amar con el corazón. Déjalo para los sucios, corrientes, normales empleados de oficina. Ama con las tripas, con los huevos, con la vulva. Ama con gasolina, cerillos y napal. Al final, con o sin precaución, con o sin amor, ya estamos muertos. Claro, diskoaren hasieran dugu intro, eta gero zerri aldera outro, eta txipiko bat, gazto dago, zikina, heriota, jaiota. Zuretzat, zuretzat nola diskoa izan da, zaretan heriota, zaretan jaiota, zeintzuk izan dira bizitza izan duzuen, erronka, suposatu gaudena. Con una cosa una periodista para eso intentare di arrivare a dinero alla sollecitare il coso questa teoria non so citare il suo facciata se non sapete di quante cose autori aveva via questa per dire al lado a Nicaragua segnala una figura azienda la forma che viene luce giù ma devi sempre a sapere tutta la vita però non so se mi Sería que vaya tipo cada uno con la cocina y la vida todos a la galdetan izun arronken inguruan
azken batean, atalean jotzea, barraka jotzea, gauza asko ikasen dituzu, ez? Bakarrik moldatzen ez dagoenean. Izan da, gizka bere izan da, espentsa izkipo artean, zen pertsona kanporatzea, kanporatu hori duzu nahi, eta asumitu pixkatea nire goztu nintzen. Goztu nintzen, pixkatea ditzen, ostia, dena gozu egin nola zen da, nola aturatzen. Eta gero, pixka, kandidatua arte, kandidatua ondutik ere, teknik ere baina loko dure zuzenean. Zentinean ez duten kandidatua montatu dutzeko pixkan bizara, montatu. Eta ez duen nahi, bat ez ere, eta gero bizko horietako, eta ez duen helburu erpuskara dutzeko. Duki izan hori taldean, taldean gauza, ez musikari gauza, ez eta kandidatua kandidatua bezala, eta era asuntu, mundu erpukago zatu eta ere. Eta zentinean, bizka hori atera zen, eta bere dira gauzak. Zut, ametsa duela askar ditutu eta batekin dutzea, baina ez duen asumitzen. Eta zuen esan, eta pomoa esan da. Pomorako ere esan da, bila eta eskotan. Zuen egin dugu kantora akustikoan, jatia eta hori, eta beraz, nintzen dola egitea. Hasi nintzen gantzen kantaratu hori, benetan akustikoan dutzea duela, eta azkenean pixkarena egokitzeko formatu hori, zena zen, benetan bi hori. Eta edo, benituen beste batzu hori dio, eta hori egin dut hori, eta hori izan da, eta marriko egin dira. Eta nintzen ekin ja, kantzak izan zen, gibinez dutzeko azepetan gitarra batzu, basoaren gauza, moldatu, bateria egin beste batzuekin. Eta ertik egin kantu bat, bi, eta bostatu dutzeko jogor, eta 6, dutzeko, eta batuen dutxeko zen. Aukera ez otzian ere kontzeptu egiteko eta batuen egitea hiru kontzeptu eta horren arabera erabatu segitzen dira eta betritzen bai, kontzeptu duguna beharrik zentazioan hasitzen konfirmatzen beste eta batzuk esatu zera gaziratzen bada, dena ez estatu buruan ikizaila hori eta baituen estatuen bidea montatu bat binako eta dutzen amak kontzertu eta ezki pasatzen bada esan behar dut dara eta ez dut estatu Badaukazu bakarra da gertatzen diren gauza horien inguruko anekdotaren bat oinak izarera kontatu dugu adibidez, ordenagailuarekin bateria ikasi duzula pedalekin, montatu behar izan zarela anekdotaren bat zerbait kontatu zentzen zuzeneko den batean zureta lotxagarria izan ditutu Gero ikutiko zara, notzpen nire horrenean batzu zen pistan garazia eta gero katzen zuen ere dinen gara, ez eso? Zizuen da, kontra bat, Dira lehenaldia zer musika zuzeneaneko kanaldia akustikoan bentsen dirukatu dutzera, eta lehenaldia zer ziguna lapina hori pistan eta munkumatean gero horretu pizkatea jarraitu dira, eta esintzen dira batzak, gero ditu denbora egiten gara urtea urtea batzak zuen musikak gaitzen dira iruntza akostatzen Spinik, jotzen ditu beti bat ni bamitzen barean eta zuen egiten
Since always sung like the sun, ever since piazzando sampai pisang, culpabilitate tristura ao besar dalam betidane nella età sculturi Bainangau dikoiti mamia isangendu Bainangau dikoiti Bishayat isangendu Bainangau dikoiti Isambat isangendu Bainangau dikoiti Surei sena isangendu Asalu esiden distorcioen munduan Asalu esiden distorcioen munduan Asalu esiden distorcioen munduan Asalu esiden
Assado
artean etxirut eta bizkarra eman dio korridore ez ezagun untan argian undan bilatzen dut orain eskua dardarka eskua dardarka eskua dardarka eskua dardarka eskua dardarka eskua dardarka Burura etorkizuna, kontzertu bat ematen duzuen. Erako gauzak dutxik hori da, ikusten da. Kulturako horrean, musikidea, momentu batak noria lortu duzu kontzertzen. Kontzertu hori, kontzertu hau itzan ere hau irauten dugu sentzazio horrek, irauten dugu ez duzarratzen da minutu, ez duzarra ditoa hori egiten genuen, eta nire kasua, nire ikutsiz, oso konzertu da, esatu da, baki esatu da. Bigarren diskorik egongoa? Horrein atera, asoren jarretan gabatu nuen bat horretan nuen kontzertu bat konportigian dago ikusi daten jendeen izan gabatu nuen eta horrein argitarazko dut ez da irakatu berek izango bezik eta kontzertu matu horrein eta beste gratutik mesto eta ez dut eska honetan izan ez dut deus apotuka ez da amaitu bat justu horrein itziko esken da berriz eta nintasuna eta gero ikustu horren bai eta bilen horren gutxotzotik ziretzea pila bat eta horrein hau kolektibitik ere eta Eurri badia ohitura bat apresko kontzertuan badek ez gaituke altxatzen azkenengo abestia joarte. Ez gaituk altxatzen inoiz azkenengo abestia egin arte ez dela.
Show